Entera honitzen kurso honetaz lagun baten bidez, prentzan azaldu zelako. Eta geure egoera gaitik, ni naiz hosteleritzakoa, eta COVID-a gaitik itxita gendukan taberna dakat, Zumaian. Eta interesatu zitzaten, eta iruditu zitzaten komenigarria pixkat ez ataskatzeko gehien bat. Pentsatzen nun beste era bateko izango zala, igual teknikoago izango zala, baina ikusi dut dala gehiago barrua eta geure baliabideak eta lantzeko gehiago izan da. Eta horregaitik iruditu zait interesgarriagoa, baita ere arlo hori ez nualako sekula landu, neure baliabideak gehiago baloratzeko, gehiago indartzeko, eta hortako iruditu zait oso interesgarria kurtzu hau. Zabaldu zait gehiago begira da, eta iruditu ezat beste enpresako arlo batzutan ere sartzia dakatela, eta kurrikuluna lantzeko ere tresna oso interesgarria baita ere iruditu zait. Lehen igual ikusten nuan neure lan arlua oso mugatuta hosteleritzan, eta honek erakutsi nau beste arlo askotan ere edukiko nula sartzeko oportunitate bat. 45 baino gehiago dazkagun nentzat, iruditu zait oso interesgarria.